Nerabe batentzako eskola ze suposatzen duen erantzutakoan, realitateak bilatzitugunak oso diferenteak izan daizke, bai? Orduan, badaude ikasleak dazkau, igual etxean bizitza dituztenak, egoera, familia egoera gatazkatsuak, igual guraso, aholku hori emango joen guraso hori igual bidelagun ez dakaenak, eta igual talde harremanak ere, edo hemendikan kanpo ere lagunarteko sendo bat ez dakaenak, ez? Orduan, ikasle horiek ikuste ditugunak, ez? Gure ikastolan, haientzako nolabait ikastola bihurtzen da arnasgune bat, ez? Eta bestalde baita ere, gerta daitezke beste egoera batzuk alderantzizkoa, ez? Igual lagun harreman horiek nolabait positiboak dianak ez dituztenak hemen sendotu, eta edo bazterketa egoera bat bizitzen ari dialako, harremanetan ez duelako enpastatu behar dan bezala, eta ikasle horientzako bai bihurtzea askotan arnasgunea izan berrian justu kontrakoa, ez? Behaientzako momentu txarrak bizitza ditula. Nik eskola aukeratuet, ze nire bezaron denbora gehien pasaten lekua dalako, baina baita ere momentu okerrenak bertan pasaitutelako, eta uste oso garrantzitsua dela eskolan gertatzen gauzak nola kudeatzi dituzten bertan dauden pertsonak eta gero familiek nola matiteu. Eta netzako oso garrantzitsua da irakaslek ikusteuenen pertsona bat ez daola ondo, ez behidatzea beste alde batea. Baizik eta igual behidatzea ber pertsona oizatik daon bezala. Ez pentsatzea nota txarrak ateatze bari meituzu da ez dezulako ikasi nahi. Baizik eta ikuste bari mazu pertsona bat ez daola ondo, eman bertan garrantzia maiozu eta ez bidatu beste alde batean. Ze askotan ez dizu espazioi ematen entzunda sentitzeko, eta nik uste ikastolan ogin behar dutele. Eskolan eragina inoiz baino handiagoa da. Zergatik bestea behar dute eta beraien berdinen artean erlazioek garrantzia handi hartzen dutelako, ez? Gelakideak dena dia beraientzako, ez? Kuadrilla asko hortik bihurtzen die, ez? Eta pentsatu, orain arte gizartea pixka bat bai zentratu dela, akademikoki zer egiten dugun eta gure lanbidea zein dan. Orduan, gure identitatearen parte izango dan zerbait da. Gizarte honetan netzako gehiagizko garrantzia eman zaiona. Orduan, hor hasten die autoexigentziak, idealizazioak, edo orduan hezkuntzak ere hor, ez? Beste sistema bat bezala eta beste arkitektura sozial bat bezala begiratu behar dio gaur egun ere zergatik hainbeste gazteek sufritzen duten eskola prozesu hortan. Ze autoestima izaten da askotan gehien ikutzen dena hezkuntza prozesu guztian.